Gizarte sindikatua etxebizitzaren merkatuan eta zehazki alokairuaren merkatuan ematen den espekulazio eta gehiegikeriaren kontra borrokatzeko lanabesa da. Bueno, proiektu hau edo gauzatzen da, etxebizitzaren inguruan lanean genbiltzan pertsona batzuk elkartzen geran etikan, eta ikusten dugunetikan Estatu Espainiarrean eta nazioartean ere badaudela etxebizitzaren inguruan lanean diharuten eragileak sindikatu forma hartzen dutenak, eta beraz, uste dugu, sindikatu Euskal Herrian hain zabaldua dauden sindikatu laboralen eredua edo jarraituz eta etxebizitzaren sektorera egokituz, problematiko honi aurre egiteko eta gure eskubideak gauzatzeko baliabide baliagarri bat sortuko degula. Etxebizitzaren sektorean burujabetzateak esan nahi du, bai pertsona bakoitzak zein komunitateak bere etxebizitza beharrak asebetetzeko beharrezkoak diren baliabideen jabetza eta kontrola edukitzea. Hau da, komunitate bakoitzak bere etxebizitza beharrak asetzeko gaitasuna edukitzea. Beti ere, merkatutik at eta modu komunitario eta askatzaile batean. Hain garrantzitsua da gure ustez, zeren azkeneko urteotan, ez baldin bada hamarkadetan, etxebizitzaren sektorea bihurtu da kapitalismoaren metaketarako edo kapitalaren metaketarako esparru nagusia. Eta beraz, gure eskubide sozialen urraketarako ere esparru nagusienetako bat. Eta uste dugu, etxebizitza burujabetza lortuz, beste burujabetza o beste sektoretan ere burujabetza lortzeko gaitasuna edo okiko degula. Kapitalismoari kolektiboki aurre egiteko eta gure behar propioa, gure baliabide propioekin asebetetzeko gai izango geralako. Gizarte sindikatuak egiten dio ekarpena edo jendarteari, gure eskubide sozialak edo bermatzeko eta gauzatzeko baliabide bat delako. Eta gure eskubide sozial hauek urratzen dituzten horiei kontra egin eta borroka kolektiboaren bidez gure eskubideak gauzatzeko baliabide bat delako.